kaixo, hau Pasaiaren Zorizio ikastola da. Gazen propietateak ikusteko jotxe gara laborategira. Gai hontan, likido, solidoak eta gasa barruti nolako dien ikusi bat. Zehazki, gasetatik hasiko gea, ikusingo dugu ea zeintzu dien gasen ezaugarriak. Adibidez, gasek ba aldute volumenik, okupatzen aldute lekurik, ba hori, oain esperientzi batean egiaztatu behar dugu. Jarri dagoen butu bat plastilinarekin eta gero matratze bat. Ura botatzean jakingo dugu ea gasak duen volumena edo ez. Mantentzen badagoian volumena dute, jaisten bada ez. Zer uste dezute? Ura sartu ingo dela erlemeiaren barruan edo ez? Nik uste dut jaitsiko dela. Ez. Geratu inda. Zergatik ez da sartu? Potea airez beterik dagoelako eta volumen bat okupatzen duelako. Beraz, gasek volumena okupatzen dute? Bai. Plastilina zulatu dugunean airea atera da, eta orduan ura jaitsi egin da. Bigarren ezaugarria, ea gasek pisua eta masa duten ikusteko. Jarri dugu plastilina globa puztutzerakoan bertan jartzeko, eta bien pisua pixatu ditugu, eta gero globa puztutzen dugunean, goian jarriko dugu, eta pisua baldin badakate, balantza mugitu egingo da. Guk pentsatzen dugu aireak ez daukala ez da masa, ez da pisurik. Orduan nelitzak balantza mugitu behar. Orduan ikusi dezakegu balantza mugitu dela. Eta orduan ez dela neurri berdinean gelditu, orduan gasak pisua daka. Oain galdera da, volumen hori finkoa da edo aldakorra da? Gasa konprimatu daitezke? Nire ustez bai, zerbait bai. Tapatuko egu hau gasa ez hartzeko, eta egingo bat indarra, eta ikusi dezakegu asko konprimatu daitekera. Orduan ze ustez zuen, hemen dagoen aireak presio egiten digula, gure gainean adibidez? Ez du presio egiten. Egiaztatzeko hemen dago, beste esperientzi bat, egunkari horri bat, oso harina, baina zapaldu ingo dugu erregla baten gainean. Eta emango diozue kolpe bat erreglari horri hau altxatzeko. Kostatu ingo zaizue? Erreixa izango da? Bai. Ikusi dugu airea presioa egiten duela eta horregatik ez da altxatzen egunkaria. Beste ezaugarri bateaz da ea zer gertatzen zaion gas bati temperatura igotzen denean, berotzen dugunean. Zer uste zuen gertatuko dela? Gure ustez globa puztuko da pixka bat, globa aerostatikoan puzten da. Orduan hemen uste dugu berotzerakoan bai puztuko dela globa. Ikusten dugunez, gasa berotzerakoan volumena handitzeko joera dauka. Beirazko ontzi bat eta ondoan txanpon bat itxatxi txikle batekin. Poliki-poliki atzerantz joan txanpona bistatik galdu arte. Hasi ura ontzira botatzen eta zer gertatuko da? Argiaren errefrakzioak dena argituko du.